Zu arratsaldeon. Aitziber Ibañez arratsaldeon. Esango dugu, matematika kontu entzun danok, Artzain txakurrak, artzainak, nor falta da, eta ardiak. Eta txakurrak, eta ardiak, eta matematikariak. Eta matematikak, hori da. Eta zeu, ez, eta danok. Gaur artzain txakurrei buruz hitz egingo dugulako, eta artzain txakurrak dauden lekuan, ardiak bebai, artzaina bebai, euren mugimenduak, eta hori guztia matematikarekin lotuko dugu. Guztia lotu daitekelako matematikarekin. Noski hori erakusten diguzu, Enrique. Lotuta daude eta beraz, bai, hori da. Eta gaurko gonbidatuari buruz gehiago jakin nahi dugu. Aitziber Ibañez bai, Gasteiztarra, ez? Leioan ikasitakoa, matematikaria, euskalduna bertan ikasitakoa, gero masterra Donostian egin zendun, informatika. Gaur egun bekamen tesia egiten ari zara, Leioako doktoradutzako programan, eta egiten dituzun lanen artean hori da gai bat, ez? Matematika, biologia, bizidunen matematika, eta duela gutxi izan genuen zuen lanaren berri, ikusi genuelako aspen egon zinatena, azken artzainen txapelketan, eta han ikusi genuen baita zure kolaboratzailietariko bat Ramon Escobedo dugula, Bilbotarra bera, Ramon seguramente ikusten egongo da entrevista, Bilbotarra bera eta Toulouseen lan egiten duena, eta beraren arloa kognizio animalian kognizioa da, eta beraz berak nolabait proposatu zuen, beraie dituen animalien artean txinurriak ere badaude, ez? Baina aukeratu genuen gaia ardiena izan zen, ez? Hori da zure pixka bat arloa edo, ez? Hori da gure gaia, bai. Taldekan mugitzen diren animaliak ikertzen ditugu matematiken bidez, eta ardiak, zehazki. Hori da, taldekan mugitzen dien animaliak irakurtzen egona izan dien, zuen gidoia apurtxuet gero irudiak eta ikusiko ditugulako bai, geratu nahizelako harrituta bizidunen matematika esan duzu bai, Enrique? Bai. Asko geratu garalako lehengo matematiketan eta hortxe geratu gara, eta ikusten da, zuen animalien eta taldekan mugitzen dien animalien konportamentuarekin gauzasko lortu daitezkela, gero aplikagarriak izan daitezken hainbat gauza interesgarri bai, eta hasieratik aste aldera ardiak aurkeztuko ditugu, matematika, ardiak, zertan zabiltzaten eta ikergaia zehazki zer den eta zer ikusiko dugun gaur Aitziber. Bueno, ardiak taldekan mugitzen dira, eta gainera fenomeno honetan ez daude bakarrik txakurra eta artzaia ditugulak. Orduan fenomenoen berezitasuna 3 espezie ditugula. Hori da. Orduan guk egin nahi duguna da matematikak erabiliz interakzio hori eta mugimendu horik aztertzea. Orduen, 3 aldagai, esango txagu? 3 protagonista ditugu, ardiak, txakurra eta gizakiak kasu honetan artzaina izango dana, eta euren mugimenduak aztertuko ditugu. Euren mugimenduak aztertuko ditugu, zertarako ikusteko ze konportamentu duten, edo zertarako aztertuko dugu hori. Zer ataratzeko? Gu egin nahi duguna, gu badaukagu eredu bat, modelu bat, eta gu egin nahi duguna da eredu hori hobatu, ardien eta txakurraren mugimendua simulatu alizateko eta hobetu ulertu alizateko. Nola mugitzen diren ardiak, txakurra nola mugitzen den ardien inguruan, artalderen inguruan, nola aldatzen den mugimendua ardiko puruarekin, ze distantzia osten duen txakurra ardien inguruan mugitzen denean, gauza horiek. Gauza asko dauz hemen, konportamentu edo portaera kolektibo hori neurtzeko momentuen, eta ze motatako matematika erabiltzen duzuen galdetu behar, besteak beste estatistikez gain, beste erabilpen batzuk ere badituzuelako dugu. Bai, gure ekuazioak izango lirateke. Gure tresna nagusia sistema dinamikoak dira. Orduan, sistema dinamikoak denborarekin aldatzen den sistema bat da, egoera batetik bestera pasatzen da, eta fenomeno asko aztertzeko erabiltzen dira. Adibidez, gela batean beroa nola aldatzen den aztertzeko. Gure kasuan, ardien eta txakurraren mugimendua azaltzen duen eredu edo sistema dinamiko bat daukagu, eta gero kontrol teoria aplikatzen diogu. Kontrol teoriaren bidez aztertzen dugu nola eragin behar dugun gure sistema dinamikoan, sistema dinamiko hura gu nahi dugun moduan konporta dadin. Bale. Ulertu duten neupe bai? Ondo? Bueno, azken batean matematikaren evoluzioa, matematika beti matematika da, eta gutxi gora bera da jenteak imaginatzen duen bezala, ez? Zenbakiak, geometria, irudia, algebra, ekuazioak, formula arraroak hori da matematika izatez, baina gero matematika
historikoki erabili izan da hainbat arlotan, ez? Da nolabait 20. mendean erabili izan da asko industriarekin lotuta, ez? Aeronautika, automozioa, sateliteak, espazioa, eta 20. mendearen bukaeran ja hasi izan matematika pixka bat biologiarantz hurbiltzen eta medikuntzarantz hurbiltzen. Zergatik, hor daudelako kriston erronka, kanzerra, zerebroa, neurozientziak, eta bide batez baita, pixka bat mundu, animalien mundura joz, jenteak konturatu zen, tresna horiek balio ahal izango zutela baita ere, pixka bat naturak, animalien gizarteetan sortu dituen legeak, arauak, konportaerak ulertzeko. Horrek ze erabilera du, bikoitza alde batetik mundua ulertu, hori izan da azkenean zientziaren helburu nagusia, eta badu beste bigarrengo bat, eta da robotikaren munduan, nolabait konportaera horiek nola errepikatu pixka bat ulertzeko. Gai baldin bagara, hartzaileak txakurrarekin eta ardiekin egiten duena ulertzeko eta formula matematikoetan hori ondo modelizatzeko, gero horrekin gai izango gara, robotak erabiltzea behar ditugun beste egoera batzutan, ez? Eta hori segurtasun kontuetan oso importantea da, ez? Estadio handi bat, San Mames bezalakoa, nola hustu alden, edo nola mugidu behar den 40.000 laguneko talde erraldoi hori, nola atera alda denborarik eta laburrenean, ez? Estadiotik behar izan ezkero, baina modu seguruan adibidez. Hori da, eta horren oinarrian egon daiteke honelako ikerketa bat animaliekin egiten dana, eta esan duzuna, ez da, kontrol teoria bat sortu, ez zuen sistema dinamikori nola funtzionatzen duen jakiteko. Lehiaketara goaz. Azten egon zinen, lehiaketan, zer ikusiko dugu, zer gertatu zen bertan, zenbat partaide izan ziren? Bueno, 11 partaide zeuden, bakoitza bere txakurrarekin, eta guk han egin genuena da, fenomeno bat behatu, orduan txapelketan, 11 partaide eta bi ariketa daude, bi fase, lehenengo fasean guztiak parte hartzen dute, eta bigarrenean bakarrik 4 pasatzen dira, hiru edo lau, horten 4 pasatu dira. Orduan, irudian ikusten da lehenengo ariketa, eta lehenengo ariketan txakurrak egin behar duena da, kanpotik jun, hartzaiaren albotik hasten da, zelaiaren kanpotik jun behar da, esate horretatik pasatu behar da, kanpotik hartaldera jun, hartaldeak 25 ardikoak izaten dira. Eskumatik buelta emoten. Buelta emoten da, hori da. Esan daiteke ere simetrikoa, baina, berdina da alde batetiko estera. Gezien norabidean goaz, beti gora? Gezien norabidean, lerro morea. Baina hartaldea topatzen duenean, hartaldea esate horretatik pasa behar da. Ez badira guztiak pasatzen penalizatu egiten diote hartzaiari. Gero, hartzaiaren gana eraman behar ditu, borobil horretan sartu behar ditu, eta geldi daudenean, epaiak aurrera esaten dio, eta eskumako esatetik pasa behar ditu. Esango dugu, 11 hasi ziren, 11 partaide, hartzaile txakurregaz, txakurrak zirkuitori egiteko 7 minutu, gehienez. 7 minutu. 25 ardi dauz. 25. Eta guztiak egin behar dute, ariketa hori egin behar dute, eta ondo pasatu eta bar. Hor beste irudi bat ikusten gabiltz? Hau da, bigarren frogaren irudia. Lehenengo hori lerro gorria, txakurra berriro ere kanpotik jun behar da, eta hartaldea hor korralantxeko horretan erdi guztiak sartu, eta epaiak ontzat ematen duenean, atera. Eta guztiak atera direnean hor ere bukatu txat ematen da, eta hau egiteko ere 7 minutu dira, ematen du erresa dela, eta ez da bat erraza zen normalean ez dira sartzen ardiak. Ardi asko dira, eta ez da erraza hortik pasatzea. Eta neurtzen diren kontuen artean, besteak beste gauzak argi egitea eta aginduen bitartez. Trikimailu barik txakurraren aldetik, esango dugu. Hainkedo egiten bada horrek ere puntuak galtzen ditu. Txakurra ezin da asko hurbildu, osk egiten badie puntuak galtzen ditu. Eta gainera euskadak gordetzen dira, akumulatzen dira. Hori da, orduan, distantziak eta be, mantentzen zabiltzatelako, esan diguzulen, garrantzitsua izango dela txakurreze distantzira dauen hartaldetik, hartzaina eta bar. Orduen, hemen ja irudiak ikusten gabiltz. Hori, txapelketako irudiak dira, bai? Bai, txapelketako irudiak dira. Eta hor, entzun ditzakegu aginduak. Aginduak oso simpleak dira. Geldi hor, etxan, batzuk etxan esaten diote. Geldi, etxan, bai. Badago bat makillarekin eskerrera edo eskumara mugitu behar dela esaten dio, txakurrari.
bakoitza bere metoda dauka, bazegoen beste bat zilibitu batekin. Eta hori zetik eskumarantz, gero eskerrerantz. Bai, eta orduan, karo, jokoa da nola baita, txakurra eskumarantz joaten danean, zelan repulsio indar bat dagoen, eta hori da pixka bat horregatik matematikak erabiltzen dira, ze azkenean dana da indarren arteko elkarreragina, ez? Orduan badago, elkartzerako indar bat, hau da txakurrak ardien gana jo nahi du, txakurrari gustatzen zaio ardiaren ondoan egotea, baina ardiak bildurra du, eta txakurraren gandik urrundu egiten da. Orduan artzainaren jokoa da esatea txakurrari zoaz eskumatara, ze horrela txakurra eskumatara doanean, horrek eragiten du hartaldea eskerretarantz. Hori da. Baina, karo, hori guzti hori egin behar da gozo-gozo, ze bestela ardiak urduri jartzen dira, ez? Taldea desegin egiten da, eta behin taldea desegiten denean oso zaila izaten da berriz taldea pilatzea eta bere tokiren amatea. Eta horretan gainera denbora asko galtzen da, ez? Hori da, ardi guztiak bildu behar ditu. Bai. Bueno, esango dugu, grabaketa lanak eta egin dituzuela, zuek beak eta bidez gero lana egiteko be bai, grabatu egin duzue, gero zeuen hori formulak eta ekuazioak eta ateratzeko, eta esaten da bilen Enrik, ez da, txakurrari beldurra ardiek, orduan bestaldetik du, hor kudeatzen dagoena eta dana manejatzen duena artzaina da, noski. Noski. Eta txakurra ezagutuz, ez? Txakurra eta artzaina taldea dira, ez? Bikotea dira. Ardiak ez ditu artzainak eramaten, ez? Ardiak nolabait txapelketa antolatzaileak jartzen ditu ardiak. Beraz, ardiak ez dira ezagunak artzainarentzat. Artzainak txakurra ezagutzen du. Txakurra eta artzaina taldea dira. Eta bien artean egin behar dute hori gidaketa lan hori kontutan izanik, ardiak ere bere psikologia nahi dut. Hori da, eta esan dugu, helburu hori dela, ez da, interakzio sistema hau, mugimendu sistema hau, matematikoki deskribitzea, esan dugu. Bai, zer ikusten gabiltza, amen? Hau adibide bat da, hor zenbait fotograma ditugu eta nola ateratzen den informazioa fotograma bakoitzetik hartaldea markatzen da, txakurraren eta hartaldearen arteko distantzia neurtzen da, noski gero, zein den distantzia rela jakin behar da, horretarako neurtu genuen, zelaia. Osea, horre dira zuek nolabait hartzen dituzuen neurriak, ez? Gero zuen eredu matematikoan zenbaki guzti horiek sartzeko, ez? Osea, neurtu egin behar da, zenbat ardi dauden, ez bakarrik zenbat ardi dauden, baina zer nolako hartaldeak borobilak diren, ero eliptikoak diren, zer nolako distantzia mantentzen diren, txakurra ze distantziara hurbiltzen den, eta abar, ez? Eta, karo, kontua da zu dinozu moruan, hori guzti hori egin behar da, txakurrak ardia ikutu gabe. Hori da, bestela hartaldea guztiz banatzen da. Hemen grazia da, hartaldea txakurraren beldur dela. Orduan, hartaldea leku batetik bestera eramaten da, beldurraren bidez. Ez dute txakurra jarraitzen. Ies egiten diote. Hori da, ies doaz. Hori da, hondartzan karramarro ikusten duzunean bezala berdin egiten da, ez? Karramarroa nahi baduzu nonbaitera bultzatu, egiten duzu hankarekin eskerretara, badakizu horrek karramarroa eskumatara bultzatuko duela, baina hori gidatu egin behar duzu, azkenean normalean karramarroak igez egiten du, ez? Eta gero esaten egon garan aplikazio praktikoetara eta joaz, oso interesgarria izan delako Enrik aipatu duzuna, esate baterako honek balio dezake, mugimenduak kolektiboa nola mugitzen garan ikertuta, esate baterako estadio bat aliketarinnen ustutzeko, hori oso aurrerapena dalako. Aginduak, esaten dugu, artzaina zehatza da, agindu laburrak eta ematen dabil, zuek lortu dezakezue, tramankulu bat esango dugu, esate baterako, artzaina ordezka dezakena, eta txakurrak bere lana egin dezala? Hori da gu egiten saiatzen ari garena gure simulazioetan. Artzai gabe, hor ikusi dezakegu irudietan, hau Ramon Escobedok egindako simulazio bat da, eta hor puntu horiak ardiak dira, gorria txakurra, eta gure ereduaren arabera, eta artzaia imitatuz, txakurra jasoko lituzke aginduak imitatuz, nola gai den gure simulazioa hartaldea erredilan sartzeko. Osea, kontua da orain, nolabait matematikaren ikuspuntutik jartzen dugun ariketa da, artzaina badakigu problema konpontzeko gai dela. Artzainak badaki nola egin. Esker eskuma, geldi, etzan, txakurra jarraitzen du, bere ibilbidea, artzainan agindua jarraituz,
eta artaldea bere helburura eramaten du. Hori praktikan egiten da, eta gainera hori artzainak ikasi dute, generazioz generazio, badakite, transmititzen dute, eta ez dute matematikarik erabili, beuren intuizioa eta profesionaltasuna besterik ez. Kontua da orain, ekuazioa jarri dituzte, artzain, txakurra eta ardien arteko ekuazioak idatzi dituzte, ekuazio diferentziala dira, kontrolaren teoria aplikatzen dute, ordenagailura eramaten dute guzti hori, eta orain ordenagailuari galdetzen diote. Mesedez, esango didazu zeintzu diran txakurrari eman behar zaizkion aginduak artaldea ona eramateko, orduan ordenagailuak kalkulatu egiten du, eta ordenagailuak ematen dizu hau ese dira aginduak. Agindua da 0, 0 da geldi, txakurra, bat da eskumara txakurra, eta minus bat da eskerrera txakurra. Eta hor ikusi duguna da nolabait eredu hori erabiliz eta kontrol optimo erabiliz, ateratako agindu hori benetan gai dala gero simulazioan hori berregiteko. Nolabait beraz, ordenagailuak ikasi du artzainaren lana egiten. Kontua da, lehen, esaten genuen bezala, horre zertarako balio du, oso abantaila handikoa da horrelako tresna bat izatea, zuk ez den badezu orain. Eta nola egiten da, 25 ardi izan barikan, 500 ardi izan da. Hombre, pixka bat astuna litzateke 500 ardi aspera eramatea, ez? Ordenagailuan, ordenagailua pixka potentzia eta indar pixka bat badu, eta gaur egun mai gaineko ordenagailu batek badauka horretarako gaitasuna, jartzen dituzu 25 ardi izan barikan, ardieri matematikan oso izen erreza jartzen diogu. A1 da lehenengo ardia, A2 bigarrena, A25 jarraitzen dozu zerrenda A500 erainok, eta ariketa berdin egiten dozu. Eta orduan hor ikusi dezakegu nola artalde txikiak ero handiak nola mugitzen diren. Eta gero, lehen esan duguna, gizakiaren konportaera azkenean. Gu ez gara horretaz jabetzen, baina kalean ibiltzen gara eta ez da kolisiorik egiten. Nolabait txikitatik ikasten dugu nola egin, eta jente piloa naiz eta kalean ibili nolabait kudeatzen dugu hori, ez? Batzuk eskerretatik, beste bat eskumatik kurutzatzen gara eta kolisioak eta dauden oztopoak ekidituz, ez? Hori ja danok ikasi dugu, baldintza normaletan hori dakigu danok egiten, baina imaginatu adibidez, abioi batek benetako emergentzia bat daukanean, abioi hori ustutzeko zer nolako dinamikak sortuko diren, ez? Aginduak ikasten ditugu, ez? Azafatak esaten ditugu nola egin behar den zerbait gertatzen denean, baina suposatzen du zerbait gertatzen denean, azafatek esandakoa errepikatzea ez dela horren erreza izango, ez? Zalantza barik. Eta, hor badira abalantzak eta saiesteko eta izan daitekela. Hori da, abalantzak. San Ferminetan ikusten ditugun dinamikak, ez? Hor personen eta aberen arteko dinamikak. Eta gero begiratzen badituzu munduan zehar, planetan zehar, hor diren kulturetan, hainbat aukera desberdina aukitzen ditugu kultura desberdinetan, ez? Adibidez, Mongolian, arranoen bidez egiten den kaza eta arrantza, eta hainbat kultura aztertu ditugu, eta lehen esandakoa hortik ikasi aldugu, gero teknologiaren arloan eredu eta tresna berriak eta aplikazio berrietara eramateko, ez? Aitzi berrori izango litzatekelako agian helburua bai, ezta? Giza konportaerara iristie. Hori helburu oso polita litzateke, gainera gaia guk garenean, gizakia denean, jende asko dago interesatuta. Behar bada apur bat egozentrikoa garelako. Eta, pentsasazu poliziarentzat edo ejertzitu batentzat, zein baliotsua izango litzateke jakitea manifestaldi batean nola mugituko den jendea. Edo hemendik alde batetik polizia sartu eskero, zer gertatuko da jendearekin. Edo abalantzak hori ikusten duguna, Toulouseko unibertsitatean egindako simulazio bat da, hori da esperimentua. Hor, borobilo batean 22 pertsona daude, bakoitza soinu bat entzuten du, bi talde daude, urdinak eta gorriak. Eta orduan, urdinak gorri zinguratuta daudenean, pitido bat entzuten dute eta mugitu behar dira. Bilatu behar dute egonkortasun bezalako bat, eta hori da simulazioa. Egin duten simulazioa. Hori ere oso interesgarria da, hor daude, gela borobil horretan daude 22 pertsona. Eta norabide ezberdinetan esango dugu, eta estimulo ezberdinek kasu egin da. Orduan, 11 dira urdinak eta 11 dira gorriak, baina bakoitzak ez daki ze kolore duen.
Zu zaude gela batetan beste 21 lagunekin, eta nolabait beste 10 dira lagunak eta beste 11 dira etsaiak. Zuk ez dakizu nor dan nor, baina aurkitu behar dozu zure lagunen taldea. Orduan jokoa da nolabait sensoren bidez ikusten duenean, ordenagailuak ikusten duenean, persona bat ingurutatuta dagoela bere etsaiekin, soinu bat entzuten du, eta orduan persona horre badaki arrisku egoera batetan dagoela. Hori besterik ez daki, ez daki zeintzu diren lagunak eta zeintzu diren etsaiak, baina egoera hortatik atera egin behar da. Eta oso kuriosoa da ikustea nola segundu batzutan ez da, jendeak bakarrik pitido hori entzun da, azkenean topatzen duen nolabaiteko ebaspen hori. Simulazioa egin digute Uribe, gaurteteko. Ez dakit azkenengo emaitza hor ikusteko irudi hori badukazu edo, ez? Emaitza honena? Bai, ariketa honen emaitza nola ikusten den azkenean batzuk alde batera geratzen direla eta beste batzuk bestera. Bakoitzak asmatuta zeintzu diren lagunak eta... Minutu batetan, ja, gelditu dira guztiak, ez dira gorri guztiak alde baten eta urdin guztiak alde batean geratzen. Hor, taldetxoak sortzen dira, ertartetik edo klasterrak, hori da. Eta minutu batetan, eta pentsa ezazu, hartzen baduzu tablero bat eta zu saiatzen bazara hori emaitza hori lortzen ez da erraza, eta esperimentuan minutu batean hor lortzen dute. Hori oso baliagarria. Da, oso baliagarria izan daiteke, esan duguna. Jakin barik ezer arrisku egoera baten edo makinak esaten dizkizun kontuei jarraituta, guztia ordenatuta geratzen zaizulako. Hori da. Gero gauza horiek izaten dute, susmatzen dugu daukatela aplikazio asko defentsan, ze askotan ikerketa horiek defentsa departamentuak ordaintzen ditu estatu batuetan, eta, bueno, inoiz ez du jakiten zer nolako aplikazioa dituzten, ez? Baina gaur egun adibidez egun hauetan ikusten dugu nola Irakeko ejerzitoa sartzen ari den Mosuleko hirian, 1,5 milioi hiri batetan, eta han badakite badaudela 5.000 lagunero, IS-eko ejerzitoko partaidea direnak, eta bueno, hor ere ejerzitoarentzat oso galdera zaila da, nola asmatu zeintzuk diren ejerzitoko partaideak eta zeintzuk diren zibil inuzenteak, orduan, klaro, horrelako aplikazioak ere badira, horrelako emergentzia egoeretan nolabait arin bereizteko zein den benetan objektiboa eta zein den laguna, Bitu noraino, iritsi garan, Artzain txakurretatik abiatuta, matematikak leku guztietan daude esaten digute, azkenien konbentzituko nauzu, Bueno, dela ardien eta matematikaren arteko lotura zaharra da, Badakigu insomnioa dagoenean zer egin behar da, ardiak zenbatu, Bat, 2, 3... Zenbatzen zuz, Enrique? Bai. Eta gainera, zelan zenbakiak infinituak diren, horrez dago inolako arazoirik, A1, A2, A3, Plazer bat izan da. Aitzi berronetaz guztiaz gehiago jakita eta gainera gogoeta egitea, eskenuelako pentsatuko bitu hortik abiatuta noraino iritsiko ginen, tesia amaitzeko, galdetu dizut, noiz amaituko zu tesia esan zu? Bueno, amaituko da, egun ematen. Baina etorkizunean matematikakin lotura hau mantentzeko ilusioz, ezta? Noski. Hori da. Aitzi berri gainez plazer bat. Enrique, etorriko zara hurrengo, aplikazio bat asmatu beharztasun Uribe, gure egutegiak eta egiteko. Bai, baina hori ja inventatuta dago, hori kalendarioaren eta bueno, baina zerbait berezia guretako, bai, ahosa hon erabiltzeko bakarrik, zeu edanok manejateko neuk. Bale, egingo dugu, holan irudimentziotan eta kolore askorekin eta gero dana nastatzeko, Horrekin nahi esan, laizter ikusen nahi zaitu dala, berriro? Bai, bueno, 6etan gaude, urrian. Urrian gauz, urrian 21 gaur, azaroa. Azaroan zitatxu bet egingo. Bai, engo. Seguro. Zelan da bildana? Paristik zatozen artista zaralako? Bilbon ondo, Madriden ondo, eta munduan boro bila, eta matematika edonon, aurrera goaz. Aurrera goaz, hori beti da ona, aurrera zutie. Hori da. Enrique Zuazoa, plazer bat. Aitziber, urrengora arte?